Jokin, non gaude? Ba, Sundomingezen Akademian, hemen Donostian, eta nik hemen hasi nituen nire moda ikasketak, ba, moda ilustrazioak nola egin, patroigintza eta joskintza hemen ikasi nituen. Zerk ekarri zein duen moda ikasketak egitera? Bueno, alde batetik etxean beti josi da ez, ama mona beti josten ikusi ditut, baina ez duen nahikoa pazientzia ba, beraiekin ikasteko. Grina piztu zen oso bitxia da historia, baina bueno, nilen nintzen gazte euskaldun ba gehiago, jartzen dituen nire playerak, nire astore txandarra, kelerreko kamiseta bat, eta poz egoten nintzen kalera. Baina ma bost, amasei urterekin, ba, nire urte urtetzen arrebak esan zuen, bueno, ba, zerbait txukuna jantzi beharko du gizon honek, noizbait, eta ba, pitillo batzuk oparitu zizkidan, bakero pitillo batzuk, eta xira hori fosforito bat. Orduan, hori jantzen nuen eta nire burua ezberdin ikusi nuen. Azteko, nire gorputzari forma ematen zion arropa zelako, kolore biziak zirelako, nire burua ondo ikusi nuen, eta urren gaztean berarekin konprak egitera joan nintzen. Orduan, hortik aurrera ja, modarekin bestelako harreman bat izaten hasi nintzen, eta hasi nintzen beste gauza batzuk ausartzen. Eta prozesu horretan konturatu nintzen, ba, irekiera horretan ez, ez nuela topatzen nahi nuen guztia. Zer egin dezakean hori konpontzeko, ba, nik nuk nire arropa sortu. Orduan, bueno, ba, hasi nintzen bilatzen, Asunen Akademia topatu nuen, eta etxean komentatzean, deskurritu nuen Asun nire amaren klasekidea izan zela gaztetan, orduan, ba, patuak dena batu zuen, eta hemen hasi nintzen. Elkarrekin. Beraz, gaur, daramazuna ez da kasualitatea, ez da ere? Ez, iritsi zen puntu bat, no, nire bizitzan jazten dudan ez da kasualitatea. Orduan, ez da kasualitatea gorriz jaztea, ez. Ze, bueno, orain baitare kolorimetriaren munduan sartu nahi, zorri kasketak egiten, eta kolore bakoitzak zer ikusi handia du esan nahi duzunarekin, erakusten duzunarekin, eta baitare sentitzen duzunarekin. Orduan, bueno, ba, niretzako gorria bada pasioa, eta moda zitz egiten dudanean, beti pasiotik egiten dut, ez. Horregatik, modaren inguruan gorria oso, oso ondo sentitzen dut. Neri gustatzen zait, iraungo duen arropa erostea, ez geroz eta gehiago. Ba, joerak diranean, ba, bai jotzen dut fast fashionera, baina bestela saiatzen naiz, armairu jasangarri bat sortzen, ez? Ezango zenuke ondo jantzten garela? Euskaldun artean, estilo aniztasun handia dago, eta nire asko zerretzen naiz, dotoreago edo pentsatuago doan jendea katalogatzen dugunean ondo jantzi bezala, ez? Egia da, badagoela bestalde bat, ez? Eta kirolarropa hemen gehiegi erabiltzen dugu. Gehiegi. Kirolarropak bere izenak esaten du, ez? Kirolerako arropa da. Eta ez da egokia dozein egoeratarako. Baina izu, zure estiloa bada aurrera horrekin, ez? Jazteko orduan askotan, gu gaudela saltzen diguten horretara kondizionatuta, ez? Ez dala erabaki aske bat guztiz. Eta modak ere, era berean behar du transformatu eta behar du garaietara egokitu. Neretzako oraintxe iraultza hundiena ekoizteko moduan egongo litzateke, ze bueno, gizarte gero eta gehiago eskatzen du moda jasangarri bat, ez bakarrik ekoizpen lokala izatea, zein duagotea eta ingurumenarekin ba, etikoa izatea, baitare saltzeko modu hori jasangarria izatea, ez? Orain ohituta gaude denbora guztian bombardeatzen gaituzte markak, denbora guztian gauza berriak ateratzen dituzte, pronto moda deitzen dena edo azkenean kolekzioak etengabe aldatzen ari dira. Ez agertatzen da horrek pizten dizula erosteko gogoa eta gero enpresaritza ikuspuntutik etekin handi ateratzen zaio, baina ari gera sortzen guk gure bizitzan behar dugun arropa baina askoz gehiago. Orduan, hori ez da oso jasangarria, ez horrela jaztea, ez horrela erostea. Eta Jokinek, bueno, zenolako arazoak izan ditu modarekin, zenolako posak, gatazkak? Bai, gatazka handiak izan ditut, ez, bueno, nik hori nire bilakaera horretan baitaren nire izaera aldatzen joan zen, ez, lagundu zian, ba, pixka bat nire izaera sortzen, zeleno, pues, tabu gehiago neuzkan, beldur gehiago neuzkan, eta gea ikasi nula, pues, nire burua onartzen, zen bezala, orduan, horretan modak asko lagundu dit, eta asko mandit. Baina gila da, ba, zenbaitate ere izteko arriskoa ere gondela, ez, azkenean, dauzkazun hogi bide ezberdinetan, depende nola jazten duzun, ba, zailagoa da, niri gertatu zait, marketing munduan gehiago onartzen dira zenbait gauza ez, eta modernismo hori ondo ikusita dago, baina enpresa industrial batean joaten zaren elkarrizketa batetara, dependetan nola jantzita zoazen, ez dizute atea berdin irikiko. Eta gorputzaren forma, gorputzaren izaera, argale egotea, lodi egotea, zure formako onartzea.
Horrekin kostatu zait, eta esango dizut ez hainbeste ez dela hainbeste denbora pasa, san nere burua ez dudala ondo ikusten eta askotan emozionalki nola nagoen ere eragiten du nire itxura ikusteko orduan. Ba baitara ikasi dut arroparen bitartez ba beldur horiek ezkutatzen esan dezagun, ez? Iritsiko da momentuan onartuko dudan guztiz, espero dut. Baina bai, pues badakit ez dela oso galdera erresa. Baina besteak begiratzen dituzunean, zuk ere onartzen dituzu arropa batzuk edo jantzi batzuk gorputz jakin batzuetan. Hori izan da niretzako modarekin erlazioa eukitzen hasi nintzenetik gehien kostatu zaidana. Arroparengatik aurre iritzirik ez eukitzea, zer gizarteak hori oso barneratuta dauka eta kosta egiten da hortik ateratzea. Eta nik uste nire esperientzia pertsonaletik taia aldaketak izan ditutenean horrek erakutsi ditela onartzen, baina baitaren nire inguruan anitzasuna handia daukadalako, ez? Eta ikasi dut mundu guztia ondo ikusten, baina zaila da. Osa, gizarteak ez gaitu horretarako prestatu eta markek ere ez dute lan hori egiten. Kanon bat saltzen digute, oso estereotipatua gaude, batez ere estetikaren munduarekin, bai. Eta oraindik aurrera iritzi asko dago, eta nik askotan esaten den buruari, aizu, hori ezin duzu pentsatu. Baina nik miresten dut, beregunerokotasunean dotore izateko kapazitatea daukan pertsona. Ze, edo zer gauza jarrita ere dotore izaten dira, ez? Orduan, bueno, gero egia horrelako jendearekin feeling handirik ez dudala izaten, baina miresten ditut, ez da erresa. Uste duzu, estetikaren arabera gure artean harremantzeko joera daukagula? Bai, kalean nik argi daukat oso dotore edo oso klasiko jazten den norbait gehiago kostatuko zaiola punki estiloko norbaitekin edo galtza bakeroa apurtu bat eta top badaukan gazte batekin hitz egitea. Eta hori aurre iritzia da, baina hori nik uste denborarekin ere ikasiko dugu.